ezin zuitz ez matiatu. Kaixo, irailean hasi zen Baigorrin Euskal Herriko Bertsolari Txapelketa nagusia, eta igandean amaitu zen Beken txapel preziatua Maialen Lujanbioren buruan zela. Gaur gurekin ditugu Miren Garate eta Gorka Azkarate, txapelketak eman duena eta finaleko saioa apurtxo bat aztertzeko. Kaixo bioi, heldi ezaiogun igandeko festari, ariketa bat eskatuko dizuet aurrena. Zein bertsoaldi gogoratuko dugu hemendik 4 urtera? Edo zein bertsoaldi gustatu zaizue gehien? Bai, gogoratu normalan puntukakoak ez dira eta, baina niri gehien uste dut hortengoan puntukako ariketa gustatu zitzidala. Uste dut saioak gora egin zuela momentu hortan. Bai, nik uste dute horrelako saio luzeetan behar izaten dela pixka bat, ez dakit, plazako girora hurbiltzean neurri batean edo, ariketa bizi freskoren bat egotea, puntukakoa hor dago, baina hor asmatu egin behar eta horiek asmatu zuten igandean eta horrek giroa gora ekarri zuen eta eskertu genuen nik uste denok. Gero bakarkakoak ere aipatu behar, Maialenek egindakoa adibidez, Ustraik egin zuen Inigo Urkulluren pixka figura hori aintzat hartuz edo, eta hor geratuko dian bertsoaldia dira bai. Sarri egiren ere bai aipatuko nukenik. Sarri egiren goizeko ere bai, hor irakaslegenan erdenaz agitzen zirenekoa eta bai, goratzekoak. Txapelketa finala baino gehiago izan da hala ere. Miren, zu txapelketa guztia jarraitu duzu, zuk ere bai, Gorka, baina zu Miren gehiago egon zara bertsolariekin beraiekin, elkarrizketak egin dituzu, erreportajeak, beste perspektiba batetik ere ikusi duzu agian txapelketa, nabarmenduko altzenuke zerbait hortik begiratuta? Horten asko aipaturen kontuak izan da, ikuspegi berriak bilatzeko ahalegina, ertzak, gero ikustu bertsolari bakoitza ari dela baita bere buruari galdetzen nik ze egin nahi dut edo ze eskaini nahi dut edo lurtarra izan da, asko aipatu den beste hitzetako bat, gertuko gaiei edo kantatzeko gogoa. Baita nik uste dute ondela alegin bat gaiei behar bada betiko arrazoiak ez erantzuteko edo betiko durekotatik ez heltzekoa gaiei, behar bada beste buelta bat eman gai irekioi edo, bagian ez dakit beti etorkina direla edo minbizia edo bata beste, egun dia horre gai batzuk errepikatu dienak asko azkeneko txapelketan, eta behar bada eginda alegin bat aurten bestelako gai batzuk ere sartzeko hor, eta hori, aipatu dira, ertzak edo, bazterreko ikuspegi horiek, eta hori bisa sartzeko alegina ikusi dut bertsolariekan, bai. Bai, eta ofizioa emandakoan ere, betiko heldulekutik izan gabe, Bai, hortan nik uste harritu gaituztela neurri batean, egindako saio batzuetan bertsolariek, bai. Zuk berriako analizian Gorka baita ere aipatu duzu, ez dela egon igual bukaera antologikorik edo egon dira, baina ez dela izan bukaera antologikoen edo bertso esaldi borobilen txapelketa, gehiago bertsoaldiak izan direla. Bai, nik uste denboran atzera egiten baldin badugu, ez dakit adibidez 97ko txapelketan, okeraz manago egainak bota zuen buruaren bertso ura, kanpotik hilea du, barrutik aruna, bertso batzuk danok buruan dauzkaguna, edo lehenago joan da, 99an Lizasok azken arnasamana inuke itxasori begira hori bota zuen, bertso batzuk hor buruan dauzkagunak. Orain dela bitxapelketa suaren bueltan dantzan gabiltza, eta baude bertso konkretu batzuk geratu direnak hor historiarako kasu honetan. Bertso mate beste beharra geratuko da, baina gehiago dira bertso baldiak, eta adibidez, Maialen Lujanbiok Irunen bakarkakoan kantatu zuen ikuspegi hura adibidez. Konkretuki bertso bat ere geratu da gian, inun egon nahi ez da zure ezin egona, edo bukaera hura. Eta finalera etorrita, pixkat, behar bat bertsoaldiak geratuko dira gehiago bertso konkretuak baino. Hortan nik hori izango nuke bintza bai. Miren, baita ere txapelketa guztiari begiratuta, finalean agian ez da egon beste belaunaldiaren islarik,
txapelketan egonda, esan dezakegu hemendik 4 urte, txapelketa formatuari eusten badio, finalean, belaunaldi berriak ere izango direla, birek behintzat esan dute badoa zela. Bai, nik uste Maialenek ere aipatu zuen agurrean. Aurten aurpegi berri bat egon da bezala, Unai Agirre, pixkat horre finalera jokatzeko puntuan geratu dira, bai Miren Amuriza bat, Oian Aiguaran bat, Jon Maiare hor geratu da 9. ez da aurpegi berria izango, baina hor geratu dira 3 bertsolari pixkat, Agin Laburu ere, bukaeran ere hori zen, eta hor sartzekotan edo, nik uste du horrengo txapelketari begira, hor Aitor Sarriek eta Lortzak utzitako bi leku egiz gain, behar da, movimentu gehiago on daitekela. 4 urtetan argi ez dago ere beste guztiek hartu duten parte, hori ikusteko dago, orduan hor aldaketa handi xamar bat egongo dela, badirudi baietz. Horren bestez, amaitu da Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusia, eta txapelpekoak saioak ere hau izango du bere azkenengo atala. Orain, Maialen Lujanbioren elkarrizketarekin uzten zaitugu. Hala ere, bertsoaren festak ez du amaierarik izango, eta plazaz plaza jarraituko du. Ondo segi eta gozatu! Saio borobil bat iteko gogoan ekan, zekan ez Irungoa eta ez Donibanekoa ez zeten atea borobila. Eta, jode, txapelketa hondan nahi nunin saio bat ola borobila, eta, atzoko esan leke, bastante borobilea eratu zala, bai. Eta gero atzake, ahal izan nitunak utzi nitu mintzat, beti etzan egixa, gaien arabera batzutan hobeto, eta bestetan etzan nahi egixa benetan esan nahi zenuna zertzen jakiteare askotan, da gero esatiaz, baina nik uste gehatu ziala ale batzuk eta. Askotan ez dakizu nola zauden ez, hasi arte eta nik esan banakan gaina kantatzeko eta nahiko sentitzen un burua agigo oten eukan Irunen eta baino ez, ze Irunen eta lotuta eukin un nervioan gatik seguruna. Eta, atzore baneukan motiboan nervioak eukitzeko plaza hartan, baina ez dakit hobeto agigo sentitzen nun burua, eta baneukan esperantza ia ondo hastekoa, eta egia esan uneekin da oso guztua aurreneko saioa, eta gero bigarrena goiza oroa, amarreko txikiak gero ez zaiten nahi ondo atera, baina, hasiera ona izan zen bai. Azkenean hasi goizetik eta iluntzea arte, gizton konzentrazioa, gizton sentimendu kontrolatu nahia, burua eutxi nahia, asmatu nahia, disfrutatu nahia. Gizton lana zentzu hortan, gizton tensioa da. Eta nire aldetu nintzen, eta ez atzukoak, atzorako ez egin noizti datorren az. Eta nire atzo, arilean gainean, alambre gainean, eroin nahi ez, tarteka, salto eder batzukin nahi, eta segi, sensazioen nukan horretik, esaten nuen, lana eta lana, eguna izan da, benga eta. Ez nun modu txar baten gero, iturriagak esan zian, pintatu nula, pixkat, hola giztuan katastrofia, pena bantzian gero, hola gehatu bazan, baina, eske momentu hortan, nik uste ez dala, entrevista diteko momentu ere, eta lau hitzit mertzean, eta bale, baina, pozik sentitzeko ere, oen dit denbori gabe bezala. Nekia eta gaindituta emozioa, gizton kariñoa adierazpenak, gizton euforia, gizton, lortu dut, baliatu beha, eta hor neon, ez? Oain nago guztua, gaur guztua nago. Ez dakit, pixkat aburrumatzen zaitu, hainbeste lore, hainbeste jende, hainbeste gauza esaten, gauza ederrak esaten, eta, nik jakin nahi dut entzuten, eta bestelakoak edaitze ditugu, eta horiek guztua hitze, loriak guztua hitze dira, eta irakurketa horiek. Eta,
nik esperotu ez diala utxalak, ez? Bautela zentzu bat eta zerbaiteatik diala, eta atzo edo atzora arte indakoak baukala funts bat, ez? Eta funtsoi dala gehatukoana, azkenean. Aparra, bain, nina hoxe, esne mamitan, eta dena gaude emozionatuta, bai antolakuntza, bai partartzaileak, bai ingurukoak, eta bakizto momentu ederra da, lau urtean behin pasatzea, eta nahikoa da, nola behar du. Baina, gozatzeko momentua da, ez, eta gero, aparra hau ez da faltsua, likidua badago, horrek ez nauk ezkatzen, ez, gehatuko da, gure proiektu guztiak, gehatuko da saioak, gehatuko da bersolaritza, gehatuko da gure bersoak, kantatutakoak eta kantatuko ditugunak, eta gehatuko da gu gehan, berso gintza eta herri gintza, eta ez nauk ezkatzen aparrak, ze likiduan nahi aina daula. Ni laneako gaina pizutzei txapelketak eta hori ederra da, ez? Zatik lan itezu eta lan itezu ez txapelketako, ez txapelketan aitzekin, ez? Baina egia da gorra dela txapelketa, eta kosta itea, eta gero eta gehiago kostatzea. Hamon izabestezun txapelketa joteko kemena behar dela, eta kemena gaztetan izateala, esatezun behar, ez? Nik, gazte edo kemena ez dela beti izaten, ez? Igual bigarren txapelketan hori hirugarrenean errexeago dela, seigarrenean edo zazpigarrenean baino. Nahiz eta, 6 eta 7 eta 8 txapelketan zure buruai beti jarri dizezkiokezun helburuk eta helburu horiek diak kemena ematei zutenak, ez? Helburu diferentiak, bersokera lantzekoak eta bar. Ni motivazio hortatik gaitu naiz. Ez hain beste berritasunan eta lortu nahian kemen hortatik, baizik gehiago nire lanketa horrek emate dian indarretik eta motivaziotik, ez? Uste Euskal Herrin oroak ere askotan aipatze dula, ez? Pixkate inpas egoeran gaudela, ez? Pixka politikoki eta euskeran linguistikoki ere azkenean, ez? Euskalduntzea eta 40 urte egin ditu eta nun gaude eta ze pasatzea hemen, eta zeuze. Gaudela olako inpas egoera baten, ez? Pixka nora ez puntu baten, garai politiko eta gatazka pasada, eta hemen gaude igual 40 urteko proiektu horiek ez dute uste izan genuna eman, eta asko aipatzea gauza hauek, ez? Eta horrek kinu txiki bat inez, gehiagi sakondu nahi izan gabe, gero pixkat bersolaritzara ekarrita, hain ezagite Euskal Herrian hau dan kasua, baina bersolaritzan bada kasua, generazio bat hor gaude eta finalak irudikatu du, edo zenbaitentzat irudikatu du, irudia ematezun gazte jendik ez dala sartu, jende berrik ez dala sartu, niretzat importanteena da, jende berri txapelketan egon dala, plazan batez ere badabilela, eta bilela oso fuerte. Eta, aurten ez bada sartu ere, hemendik 4 urtea, finalo izango da oso desberdina. Eta hemendik 4 urtea bitarteko plaza horietan denetan, jende berrioi, jende gazteoi bere planteamendu eta idea berri eta anitz eta desberdinekin hor da hola. Orduan, pixka keinu bat egin nahi izan nion, eguraste horri ez, berrien, ekarpen, idea berri eta ze horri ez. Bide batez esan ez, behaien gandik ere ez, beti esatea zaharrekeak uste ditula gazte, baina ez kasu honetan nik uste gazte jende asko aportatzen nahi dela, ideologikoki eta ikuspegi aldetik eta doinukera eta proposamen eta idea aportatzen da. Kontrako norabidean ere badala ze ikasi eta hori esan nahi izan nuen. Momentu vital diferentia eta nik uste ez egit esan nahi diferentiak, eta netzat igual esan nahi berak nire ibilbidean bi momentu diferentetan, ez. Gero kanpotik honi zaio nire irakurketa, beste kontu bat izangoa, baino... Bai, ez. Bai, egia esan netzat igual esan nahi beha dakate, baino nire ibilbidean bi momentu diferentetan. Bertso ibilbidean? Bai, bertso ibilbidean bi... Diferent asko aldatu da? Bueno, nik uste... Bai, azkenean 8 urte bada zerbait ez, eta... Neko urrutik ikusteten dela 8 urteko ni hoi ez, eta bersokera hoi, eta... Bersokera praktikan ez dain beste aldatu, azkenean ñabarduratan aldatzea, baina... Ni... Oain... ezagit... Diferente ikusten nire burua. Diferente, bai, uste beste toki batean nagoela. Ez radikalki diferente, baina uste evoluzio bat indetela, oso zein indetela aldatu dela. Eta hori notiziona da.
Ze aldatu da, ez? Bideo hortan aizea lantzen, da, gauzak aldatu ite dira, eta baina ez zai gustatzen lehenokua, eta oen beste zergaiten bila nabil, ez? Orduan, hoi seinale hona dela ustez, konforme bane hoen dela 8 urtekoakin, seinale eskasa izan zen, ez? Haze dilemak, aita izango naiz. Nahi aldut. Ez, baina, zein ez zaituko nau sartzerakoan. Zein ez zaituko nau. Eta gaixotze banaiz, eta zein ez zaituko nau sartzerakoan. Eta bakarrik hiltze banaiz, eutanasia. Deprimitzen hain. A ver, zertan nahi haizi? Nahi zaio nahi? Bertxo zaio adazteik ezuan nahi. Eske... Haze gaiak. Normalak. Buenos días. Buenos días? Buenos días, kasi berraldia beguna. Bueno, a ver, mesedez. Atea, eta zartu berdan bezala. Hau, gero eta aukera. Ire esan horrela. Egun non deula, jaintuak. Bale, horrela bai. Lasai, ez azarretu nerrekin. Bueno, eta, hemos finala. Zer erkin, gelditu zinazten? Finala? Erkin, ez da? Niri hori ditu zitzaidan behintzat. Bai, ederra. Jo, ni Maialen erkin flipatzen. Da, alderrai edo arrago? Zer? Bueno, eta bain zehazmo daukazue. Aurtengotik zerbait ikasi aldazue. Ikasiko ez genian ba. Urrengo finalerako sarrerak oaintxe bertan erosi behar dizkiagula. Kasuen. Beno, eta bertso eskolan berriro ere arituko gara. Oso, nirutze zait hori. Baina nik gabe izan beharko, mutilak. Baina, utzi egin behar alduk. Sarri egiten lortza bezala. Bai, eta murua bezala. Baina, zer gatzik moten? Ba, arrazoi pertsonal eta kolektiboen gatikan. Aurtengo finalan kontura, aberaztu egin naiz. Kinila guztiak asmatu ditut eta bani joa, elortzarekin batera. Eta guk ze kristoin berde jauain. Lotzarri jadek hemen, bertso eskolaik ez egotia. Ta geroko antzat eskinitako txapel hori ze. Ba motel. Periferia milatzen hasi berko jau. Eo nahi. Sustrai! Bai. Zuetaran gator lanzarte Geren barrenak piztuta Eibarraldian argitzen gera Etxeko penak aztuta